Astelehenon guztioi, Euskal Herria Baterak prentsaurrekoa eskaini du larun batean Donostian. Euskal Nazioaren oraina eta etorkizuna desberdinen artean eraikitzen jarraitzeko ahalmena eta borondatea egon badagoela adierazi nahi dute. Apirilaren 11an Donostiako kurtsalean hitzordu bateratu bat izango da. Jauzia eman nahi dugu, ez bakarrik kopuru aldetik, baita kualitatiboki ere, ezta? Bagoaz ekitaldi jendetsu bat ospatzera, antolatzera, euskal kultura, euskal hizkuntza, euskal izana erdigunean izango duena, eta euskal jendartearen ordezkaritza zabala biltzea erronka duena, ezta? Aniztasunetik euskaldun guztiok batera ederki asko ospatu dezakegulako euskaldun izate hori. Apirilaren 11an, ostiralarekin, Donostiako kurtsalean, hitzordu bateratu bat izango da. Herri gisa elkartzeko hitzordua. 9 egun lehenago, aberri egunera eramango gaituen astea zabaldu nahi dugu, ekitaldi berezi eta indartsu batekin. Ekitaldiaren oinarria pieza kultural bat izango da. Ikuskizun artistiko batean, hainbat sortzaileren pentsaera eta ideia eszenikoak batuko dira. Han izango dira, besteak beste, Manes Fuchs, Lore Agirre eta Martxel Rodríguez. De egiten diego Euskal Herria aintzat hartzen duten eragile guztiei eta herrigintzan aktibo diren horiei eta gonbidatuak izango direnak etortzera eta batera elkartzera. Euskaldunon aberria euskara da. Euskara da gure aberria. Hori esatera goaz. Egantezakedana da, Lorea Agirrerekin testu bat idatzi dugula, eta Martxel Rodríguezek dantzari taldetxo bat bilduko du, eta baitare kantari eta antzesle zonbait izango dira ekitaldi horretan. Gazte Koordinakunde Sozialistak faxismoaren aurkako horma batera ikitzera deitu zuen larun batean Bilbon eta Iruñean egineko mobilizazioetan joera erreakzionarioei aurre egiteko garaia dela defendatu dute. Gerra imperialisten aurka, agenda belizistari gure ezetza emateko, eta fasistei aurrean izango gaituztela adierazteko hartu ditugu kaleak. Berandu baino lehen, langile klasearen baitan gerraren eta fasismoaren kontrako ideiak zabaldu behar ditugu. Horretarako, langile klasearen batasuna eraikitzen joan behar gara, eta bere baitako, kolektibo eta mugimendu desberdinen artean indarrak batu behar ditugu. Azkenik, oligarkiaren agendaren aurka eta langileon batasuna bultzatuz, sozialismoaren aukera errealitate bihurtzeko lanean, borrokan eta antolatzen jarraituko dugu. Eta gazte langileok borroka horretan lehen lerroan egongo gara. Urtarrilaren 28an 7 ekintzaile epaituko dituzte korrikan migrazio prozesuan dauden pertsonei laguntzeagatik. Elkartasuna kriminalizatzeko ahalegina salatzeko Iruñetik Hendaiara bidea egin dute milaka lagunek. Agintari politikoen eta haien legeen eta poliziaren jazarpenaren aurrean muga horiek amaitzea eta zubiak libre pasatzea eskatu dute. Informazio gehiago Udane Arpeoren eskutik. Irun eta Hendaia arteko Santiago zubia igarotze ardatz bat bilakatu da Europakoak ez diren herrialdetako milaka herritarrentzat. Martxoaren 14an 36 migratzaientzat ere halaxe izan zen. Korrika Irundik Hendaiara zijoala hamarnaka erakundek erabaki zuten migrazio prozesuan zeuden 36 lagunekin batera muga Santiago zubitik zeharkatzea. Desobedentzia zibileko ekintza honen bitartez pertsona hauei Baionarako bidea ziurtatu zieten, haien harrera bertan segurtatuz. Desobedentzia ekintzau hamarnaka militante, elkarte, sindikatu eta alderdik burutuko dute eskualeria karrera lurraldea izan nahi duela aldarrikatzeko.
Desobedentzia horren aurrean astearte honetan 7 ekintzaile epaituko dituzte Baionan. Migratzaileei muga legez kanpo zeharkatzen laguntza leporatuko diete. Auziperatu horiei babesa helarazteko eta migrazio politika arrazista eta hiltzaileak salatzeko, igandean manifestazio jendetsua egin dute eragile sozial, sindikal eta politiko ugari babestuz. Euskal Herria! Arrera herria! Guretzako oso modu positiboan baloratzen dugu, agentetza bildu ginelako, 2005 lagunetik gora elkartu ginelako bertan, eta gainera iruditzen zaigulako badela, kanpaina osoan zehar esaten egon garen horren isla. Hau da, iruditzen zaigu epaiketak, asteaten egingo den epaiketa horrek, badela kriminalizatzeko saiakera bat, elkartasuna kriminalizatzeko saiakera bat, beldurra edatzeko saiakera bat, eta horren aurrean, gero eta jende gehiago mugan gertatzen ari denaren inguruko salaketa egitera mobilizatzea, eta baita ere, elkartasun dinamiketan parte hartzea, guretzako bada positiboa, atzoko manifestazioa izan zen horren adibide argi bat, bai parte hartzean, eta baita ere jaso ditugun autoinkulpazio kopuru handi horretan. Auzi honi aurre egiteko Jakus laguntza dinamika abiatu zuten, autoinkulpazio kanpaina. Hauek nolabait izan da, salaketa kanpaina politiko bat, guk modu simbolikoan adierazi nahi genuena zen, gaudela milaka lagun, bai korrikan egin zen ekimenura, baina baita ere oro har, politika migratorio rasisten aurka eta bertan antolatzen den elkartasun antolatuaren alde, garela milaka eta milaka nolabait prest gaudenak migrazio prozesu seguruak eta duinak bermatzeko gure ekarpena egiteko, eta agintari politikoek eta instituzioetatik hartzen ez diren neurriak guk geuk eraikitzeko borondatea eta konpromisoa badugula, eta erabilera bere horretan hori bera da. 2000 pertsona eta eragile baino gehiagoren atxikimendua jaso du eta fisikoki eta aurrez aurre bat egin dute haien izen abizenak eta nortasun agiria aurkeztuta. Erantzun osona izan dugu, 1000-tik gora gerituen manifestazioaren aurretik, eta gaur-gaurko oraindik guztiak zenbatu ez baldin baditugu ere, batzu falta zaizkigulako eta bihar epaiketan bertan epatuko badugu ere, bikoiztu edo hirukoiztu egin dugu kopuru hori. Orduan oso pozik gaude. Era berean kanpainaren finantzaziorako diru bilketa hasi dute. Administrazio bidegabe horrek eta Jakus kanpaina kostu handia izango duelako beraz, gure erakundeentzat, finantzaketa kanpaina parte hartzailea jarri dugu martxan, pegatinak eta dohaintza librak online eginez. Epaiketaren egunean Baionako epaitegiaren aurrean ordu batetan mobilizatuko dira bildutako autoinkulpazio guztiak lekuz aldatu asmoz. Epaitegiaren atarira emango ditugu, adierazteko 7 ekintzaile epaitzen dituztela, baina askoz ere gehiago garela, elkartasun antolatu horretan parte hartzen dugunak, baina baita ere bada deialdi bat konprometitzeko, bada deialdi bat antolatzeko eta mobilizatzen jarraitzeko ere bai. Eta berriro ere, bazkatuko duguna da, 7 ekintzaile hauen kargugabetzea, guretzako hori delako, momentu horretan eskatzea dagokiguna, 7 ekintzaile hauek ez dutelako inolako deliturik egin, instituzioek eta migrazio politika rasista hauek sortzen dituzten oztopo eta arrisku baldintza guzti horiei aurre egiteko lan egin dutelako, eta hori ezin dutelako inondik inora delitu izan. Gogoratu behar da gutxienez 9 pertsona hil direla migrazio prozesuan Bidasoako muga zeharkatzean. Testing. Yaya Karamoko, Abdoulaye Koulibaly, Mohamed Kemal, Faisal Amadouche, Ahmed Belheregi, Suhaibou Bila, Ibrahim Diallo, Abdurrahman Ba. Gunpeti izaten dugu, mugak ez dutela hiltzen dutena direla politika arrazistak, polizien kontrol arrazistek eta nolabait etengabe jasarpena, mugan dagoen jasarpena perfilen diko arrazaren ondorioz eta hori dela benetan eragiten duena migrazio prozesuan dauden personek leku batetik edo bestetik, bere prozesuarekin jarraitzeko borondatea eta konpromiso horretatik edo nahi horretatik, bizitza arriskuan jartzera joko erabakiak hartu behar izatea. Beraz,
ez da muga hiltzen duena, baizik eta politika hauek hiltzen dutenak, ez? Eta migrazio prozesuak Euskal Herrian historikoak izan dira, Osabagara herri bat kanpora joatea zer den badakiguna eta badakigu ere, onde olatu edo prozesu migratori desberdinak izango dituenak gure herrian, eta asko esaten dugu, datorren lekutik datorrela ere, guretzako Euskal Herriak harrera herria izan nahi duela, eta harrera herria izatea ez dela soilik ongietorria egitea, badela batez ere, datozen pertsona guzti hori edo gure herrialdetik pasatzen diren guzti horiei baldintza dugin eta benetakoak seguruak, baldintza duginak seguruak eta bizi dugun bat garatzeko baldintzak bermatzea dela, eta hori dela apur bat egin beharreko lana, eta zoritxarrez gaur-gaurkoz agintariek eta politika instituzionetik egiten diren neurriek ez diotenak erantzuten errealitate horri. Euskal Herria harrera herria dela defendatu nahi dute zubiak nahi dituztela eta ez hesiak. Agintari politikoen eta haien legeen eta poliziaren jazarpenaren aurrean. Muga horiek amaitzea eta zubiak libre pasatzea exigitzen dugu. Mugarik ez! Ez! Mugarik ez! Iragan azaroan Lagako hondartza garbitzeko eta duna sistema berreskuratzeko lanak hasi zituzten. Bertako bizilagunek lan hauekiko desadostasuna adierazi eta elkarretaratze jendetsu egin zuten hondartzan. Orain lanak hasita dunaren hondamena eta estropizioa salatu ditu Lagaren aldeko herri plataformak. Azaroan Foru Aldundiak iragarri zuen proba pilotu bati ekin ziola besteak beste Laida eta Lagako areatzetan substantzia antropikoak kentzeko eskatuz. Argi utzi zuten lan horiek eskutz egingo direla eta ez hondeamakin baten bidez Lagan ikus daitekeen bezala. Testuinguru horretan eman ez diren azalpenak emateko eskatu dute herri plataformatik ingurumenaren gainean eragina duten proiektu guztiek azalpena behar dutela herritarren parte hartzea eta gizartearen adostasuna bermatuta. Laga Ibarrangelun dagoen hondartza da. Zehazki Urdaibaiko erreserban dago, Ogoino lurmuturreko aitzaren azpian, Bizkaian. Iragan azaroan hondartza garbitzeko lanak hasi zituzten. Bidunak lotzeko obra zela ere zabaldu zen. Kostaseko har bat bidali zien udalari elementu antropikoak kentzeko lanak hasiko zirela jakinarazteko eta duna sistema berreskuratzeko. Halere udalak naiz hedabideari jakinarazi zion udalari Eusko Jaurlaritzari eta Urdaibaiko Biosfera Erreserbako patronatuari ez zitzaiela baimenik eskatu obra hori egiteko. Horiala Ibarrangeluko alkate Jose Maria Ziluagak lan horiei buruzko informazioa eskatu zion Kostasi. Obra horiek oker zeudela iritzi zion eta udalak erakundekin hitz egingo zuela esku hartza ahalik eta txikiena izan zedin. Bertako bizilagunen lan hauekiko desadostasuna adierazi eta elkarretaratze jendetsu egin zuten hondartzan. Lagako lehen mugimenduetan ikus zitekeen hondeamakina baten bidez hondarra leku aldatu zutela. Bertakoen arabera duna barra bat eraiki nahi da modu artifizialean, lehendik dauden biduna konektatzeko, eta duna berriak 80 zentimetroko altuera izango du. Inguruko herritarrek ez dute proiektu beharrezkotzat ikusten diotenez oreka dago ingurumenarekiko errespetuaren eta hondartzan egin ohi diren jardueren artean. Proiektuak onurak baino kalte gehiago eragingo dituela uste dute. Orain lanak hasita dunaren hondamena eta estropizioa salatu ditu Lagaren aldeko herri plataformak. Nabarmendu duten ez duna inongo aholkularitzarik eta ikuskapen zientifiko-biologikori gabe suntsitu dute. Zehazki dunaren egala hondeamakina batekin bota dutela jakinarazi du plataformak. Kendutako landareak berriro landatuko dituzte, baina egindako kaltea ezin dela konpondu deitoratu dute. Bada duela urte batzuetatik ona Bizkaiko Aldundiak dunak biziberritzeko plan badu abian. Hondartza ez dago urbanizatuta naiz eta jatetxe bat eta etxebizitza pare bat dauden. Horietako pare bat ere itxe egingo direla ere esan zen hondartza berriro naturalizatzeko. Azaroan Foru Aldundiak iragarri zuen proba pilotu bati ekin ziola besteak beste Laida eta Lagako areatzetan. Substantzia antropikoak kenduko dira, alegia, plastikoak, obra hondakinak, ehunak eta abar, eskuz, eta korrontek itsasertzera eramaten duten zati organikoa, adarrak, enborrak, algak eta abar, arearen gainean utziko dira pertsonen osasunerako kaltegarriak diren hondakinak izan ezik, esaterako animalia hilak.
Helburua da itsasertzeko hondakin natural horiek beren eginkizuna betetzea, hau da areako ekosistema garatzen laguntzea. Dunek kostaldea babesten dabe, haize zakar eta olatu handietatik eta itsasoaren mailaren igoeratik. Ezin naturalak dira. Biodibertsitatea kontserbatzen eta uraren kalidadea mantentzen eta hobetzen be laguntzen deusku. Arrazoi horrekaitik, guztiakaitik kontserbatu eta babestu beharreko naturguneak dira. Baina argi utzi zuten lan horiek keskuz egingo direla, eta ez ondamakin baten bidez, lagan ikus daiteken bezala. Lagaren aldeko herri plataformatik jakin nahi dute ea lan hauek beti eredunaren interventzioni dagokionez Bizkaiko Aldundiaren eta Urdaibaiko patronatuaren aldeko informerik badaukaten edo kostaz bere kabuz ariote den egiten. Testuinguru horretan emanez ziren azalpenak emateko eskatu dute plataformatik. Ingurumenaren gainean eragina duten proiektu guztiek azalpena behar dutela herritarren parte hartzea eta gizartaren adostasuna bermatuta. Martxan da Euskal Herriko euskarazko sorkuntza sustatzeko udalbitzak antolatzen duen guretik sortuaken 3. edizioa, aurkezpena egin dute Iruñean. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak 20 urte bete ditu. Laborantza garapenerako elkartea da. ELB Ipar Euskal Herriko nekazarien sindikatuko laborari sortu zutena 2005ko urtarrilaren 15ean. Hasiera gogorra izan zuten agintari frantsesen aldetik. Epaituak ere izan ziren, baina auzitegiak errugabetza jo eta ordutik estatus legala dauka ganberak. Laborantza Ganbara sortu zen 2005ean, sortu zen frantses estatuak ez baizuen onartu egitea Ipar Euskal Herrirako Laborantza Ganbara ofizial bat, hemen den instituzione bat, ez duen onartu, eta ELB sindikatuak hor dago botazioan, erranez urte bat daukazu estatu maitea egiteko Laborantza Ganbara ofizial bat Ipar Euskal Herrian, eta ez baduzu egiten guk egiten dugu. ELBek hor dago hori botazuelarik, bazakien ez zuela erantzun baikorrik ukanen, baina bazakien baita ere bazuela aski indar, laborarien artean eta bereziki jendartean artean, halako proiektu bat laguntzeko eta bururat ere maiteko. Ipar Euskal Herriko laborantzaren arazoei aurre egiteko antolatu ziren eta horretan dihardu laborari txiki eta hartainen alde eginez. Biltzar orokor batek, bulego batek eta talde profesional batek osatzen dute elkartea eta ganberak Beñat Molimos eta Francis Peiniaur ditu lehendakari. Gu ari gira hor 22 bat pertsona lanean, egun gutxiz ari gira laborariekin, laborantza herrikoiari buruz, aholkularitza, lan teknikoak antolaketan laguntzen, hori da gure ofizioa. Laborantza herrikoi eta iraunkorraren alde lan egiten dute, laborantza eta laborarien zeinketan eta tokiko garapenaren alde. Ipar Euskal Herriko nekazari eta abeltzainen egoeran sakonduz, badira etxaldeaz bizi diren 3800 bat. Laborantza ikusmeldetik, oraindik badira etxalde tipita ez da hainitz, hemen Ipar Euskal Herrian, badira 3800 inguru, bataz beste 30 hektara ikustenak eta hortaz bizi direnak. Dira pertsonak 7.000 edo 8.000 inguru, eta denbora osozko lan postuak bezala 4.000 zazpireon. Beraz, oso dentsoa den eta eremu bat hau laborantza eta laborari kopuru aletikan. Eta hemengo laborari etxalde gehienetan egiten den laborantza eredua da, laborantza herrikoia deitzen dugun eredu hortakoak. Ez da sobera joan beste leku batzuetan bezala, intensifikazioa asto batera, horre esotzen dituen arazo guztiekin, baizik eta gelditu edo auto batzuek egin ditu, ekoizpen gaitatezkoak egiteko, sormarkekin, mendia baliatuz, eta azkenean historikoki egin den sistema horren segidan, sobera lerratu gabe eta industrializazioaren inguruan. Eta hori da guk dugun xantza bat hemen iparaldean. Esan bezala 2 hamarka bete ditu ganbarak, eta 20. urtebetetze urtarril honetan ospatu duten lehenik Ainiza Monjolosen. Baina 2 hamarkadek festa egun bat baino gehiago merezi dutelakoan, apirilen jarraituko dute ospatzen, Eletako plazan hain zuzen. Bazkari herrikoia animazioak eta kontzertuak izango dira. Eta hor eginen dugu pixka bat, festa berezi bat ere bai, 20 urte ez baita uste guztiz ospatzen. Urte amaieran berriz Lurrama Laborantza Herrikoiaren feriaren 20. edizioa antolatuko dute.
Amaierara iritsi gara, euskarazko albiste gehiagorako badakizue gure sare sozialak eta webgunea duzue eskura. Ongi izan eta bihar arte. Noragoaz hemendik, balda beste biderik, bala zerbait hoberik. Nora noa hemendik, ez dut beste biderik, ez dut besterik. Atea jo duzu berrik, badakit ez da komeni, inoiz amaitzen ez den putzu baten erortzen nabil. Gaua luzea da oraindik, ez zaitez urrundu nigandik, nola amaituko den nahiago dut ez jakin. Txosnetako gau pasak poteo erromeria. Txosnetako gau pasak poteo erromeria, karrantzale zapiz, dauz josita kalia. Aurrezko eta fandango, oskorrina bestia, kalimbotxo edota gure bertxolaria.